Serana, santu izan den.
izan, gero azkeneko igandean eta goizeko 11etan bezan zatu ospatuko dugula. Horregatik, hurrengo igandean, maiatzak 29, mez izango da goizeko 11etan. Eta bezan dedikatzen hartu horretik, abezazen, Manuel Muñari, zer horren erraia. Jauna zuekin. Berenka zaintzate bat jarduekoa goztunan, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean iztena jarraikoaren. En directo. En directo. Eta bi pertsona ikusten. Hau ikusten bi pertsona. En directo. Está aquí. En directo. No lo grabo. En directo. ¿Seguro?